Josu zan pertsona bat, etxien oso ala zen. Kanpoan zer esanik ez. Beti postasun horrekin eta alaitasun horrekin. Baso izugarri. Txekitatik hasita den. Guk hiltze ginean. Aekako grupo bat egin zuen. Talde bat. Talde bat. Mendira joteko. Arena izan aurrena euskaraz hitz egiten. Euskal Herri barru ondongoz bada, hizkuntza da lehenengoa, eta maitezun hizkuntza, egia da, bere bizi motxian, hortan saia eusala, baina erabat. Josu eta bere kiria juntzian iparraldetik Bilbora, eta euntzin denbora bat, piso matzutan. Juntzian Bilbora, Iñaki eta Josu bakarrik. Juntzin zeuken zita batea, tortilla tabernan, Iñaki giuzan, nola esatea... Behiratzen, Bueno, pixkat kontrolatzen, zehose pasatzen mazan, norbait urbiltzen mazan, zehose, eta Josu handi bera bakarrik juntzan tortilla aldea. Josu kontaktu horrekin juntauta gero, behaie bizak urbildu bertzen Iñakina eta junbertzen beste leku batea. Eta ikustezun naura luzatzen naizala, hasi zan urduri jartzen, eta orduan behak erabakizun moitzia. Eta izkutatzia eta itxoitia. Hasiera baten ustezun, eta danak ustia dia, Josu berdinen gozula, zehose antzeman gozula, eta nonbaitean sartuko zala, ostegun goizian, mendizale batzuk aurkitze de gorpu bat, Bilbotik 80 kilometrota, hildako gorpu bat, eta eman arte deitze de ertzaintza jutea, hartze de gorpu hori, pailia jutea, jasotze de gorpua, pasatzea ostegun osua, autopsiz egitea dizue gorpu horri, eta ostiral arratsalde gaba arte, instituzionalki ez do inongo notizik, eta hasteia ETB-n eta Radizun, gorpu bat agertu da leku zehatzontan, ezaugarri fisiko zehatz hauekin. Egun horiek etorri ginen etxarrira, nerea, eta hirurok, baino egia da honea etorri eta hemen hasi ginen moitzel pixkat, eta gendukan alako nahi gabe bat izugarria barrun. Gabian gota, normal, ez genekigulako ezer. Ezertxo. Eta azkenian, karo, gau hortan edo urrungo izango zen, ostiral gaua. Orduan etorri zitzakon koinadua, eta Miguel Angel, engurtsua, hauena, sanaz zehertatu zen. Abixatu zutela herrira, eta hau gertatzea, eta gu ezin reazionau. Ezin reazionau, ezin eharrein, ezin nire bat blokeata, izugarrikei da.
Hiru egun zen desagertuta, porque autopsiak dion arabera Josu hiltzen asteazkena gabean. Aurkitu zen osteguna goizean. Gorpua jaso zen ostegun eguerdian. Eta ez ziren ezer esaten hasi ostiral gabera arte. Eta behintzat guri, naiz eta huella daktilarrak eta dana, porque Josu fitxauta zon. Ez da ni bezala, ez nola fitxauta, esan nahi dut, huella daktilarrak hartzitu zuta badakizun orden. Inoiz ez eguten ezer esan ez. Atutxa izan zen, esateu argi eta garbi, kasu hau suizidio bat izan dela. Tiro bat daukara bihotzian eta ez dola bestik. Horrez do beste ikerketa bat, beste zehaztasun bat. Bertsio ofizial bat da un veredicto. Da egi bat, behaien egi bat, hor botatzia, eta gehoia zu saio gertzea horri buelta ematen. Guri ez dugu sinistu ez da momentu batene. Zatik, Josun izakera, eta izakera, eta zaukan, momentu hartan zaukaten lana oainkizuna o lokesea, Josuk ez du uzten bastar baten eta jute da menditontor baten. Ikerketa. Karo, ikerketa da kasu hauetan behar dena. Ikerketarako behar da jendea, behar da borondatea eta behar da lan asko egitea. Astelena, asteertia, asteazkena nuntzagoen Josu, zein egin. Zein egin ari zen. Hori da, daukan gauzik gogorrena. Gure betiko nahia, hasieratik hasia beti izan den nahia, izen da egia jakitia. Ezagutu gendun Irunberriko liburua, ikuste gendun, horreintzen lan liburu horrekin etzala liburu bat. Gustatu zitzaigun pila bat, eta gu isladatzen genuen gure gogua horrelako zerbait bizitzeko. Eta arrazkeo, etxezizkioten elkarrizketak zehai, pakoi, eta zer daukezu buruan, zer gustatuko litzaizu, gustatuko litzaidake Sahanen kasua, igual buruan daukat eta hola. Eta guk ere hori entzutien, esan genuen, bueno, igual dagoen momentua. Zerbait ikusi baldimazuen noizbaiten, zerbaiten agirin baldima daukate esatia hori eskertuko den duke aurrena zeatik argitzeko beharrezko dana. Eta hortik aurrera laguntasuna danak eskertu, laguntasun danak, bakoitzak bere motan egin duen lana, eta ez dakit nola pagatu beharko du. Bai, porque zeatik hori pau ezinezko gauz bada.